Kaixo, ni Maitane naiz eta eroski aldizkari batekin berri bat aurkitu dugu eta hitzekin laburtuko berria azkaritatik izateko pasaran urtean txapelketa bat egin zuten eta 94 pertsona egin zuten pilak eta gainerak baten zuten eta 98,2 pertsona jaten zuten eta hori oso txarto dago gutxerako. Helduak askari utz egiten ez da jokabiderik egokiena. Heldutan oso ohikoa izaten da askaririk ez egitea. Gizentzeko beldurrez uzten dute askari albo batera. Urdaila atsedena bestea. Zirkulazio sistema atseden hartu behar duela uste zuten. Literatura zientifikoaren inguruko berrikuspen bat argitaratu zen 2010. Batez ere LDL kolesterolari kolesterol guztiari ez intsulinak. Zer du eta txokolatea kremak zeniko galdera hori maiz entzuten dute gezkiaz eta nutrizio estan gurasoen ahozitaz. Eta deus gertatzen azten behin jatagatik kaloria batzen zuke ugari emoten diru askari bat. Zukuak ere ohikoak izaten dira askarietan. Zukuen dakartean azukeraz azkarrago daudela gorrizuzen. Askari osasungarriak. Askariak ere osasungarriak izan aldo. Osoko ogia tomate berdurarekin eta oliba olio sorta bat. Ez nekatikula da bat. Puntu lehor txigortu. Zerori zozoiko egina. Jogur naturala espazekin. Humusez betetako tarta. Etxeko mini pizzas barazkiekin eta gazta freskoarekin. Etxeko opiltxoak agukate motuaren zatiz beteak, gazta fresko zatiak eta mahatzale erdi batata edo gaztainak labean egin. Eta hau izan da.